guk hiru puntu jartzen ditu mai gainen. Gu askotan esaten dugu, askotan erpinetan kateatzen gehala, eta kateatu nahi izaten dugula, pauso ez emateko, ezta? Eta aitzaki geuki, ba, hor kateauta gehatu eta ez aurra egiteko, ezta? Gure asmoa da, alan erpini gutxineko, zera, oinarri bat jartzen, ezta? Eta gure hiru puntuetan adostu dugu, gure esku dagoen, zera, dinamika guztiak, ezta? Euskal Herria nazio bada, Euskal Herria erakitzeko eskubidea dauka, eta herritarrek daukagu erakitzeko, zera, praktika erabateko eskubide hori, ezta? Herritarren garaia da. Orduan, guk hori nola ekien dan, nola egingo dan, hori ez da gure lana. Hau da, gure asmoa da, lurralde honetan daun herritar bakoitze, gehiorekin sensibilizatzea eta kontzientziatzea. Eta gaina parte hartzea. Gure asmoa ez da, hori gero nola egiten den, ez da, posible, ez da. Gure asmoa da, gizarte kontzientziatu bat eta kontziente bat izatea. Eta topagune hori, azkenen topagune hori bai sensibilia ezberdinetakoa, eta bai lurralde ezberdinetako sortzen den topagune hori eta jokaer hori eta elkarlan hori sustatzea. Pauso ematen hasi aurretik, etorkizuneko oztopo zeintzuk izan daizken aztertzen hasten gea, ezta? Maitik altxatzeako nahi ditugu, etorkizuneko oztopo guztik ia soluzio nauta dauzkeunen ustez, ia pauso ematen hasi. Eta gure ustez kontrakoa da. Eremu sortu behar ditugu pauso ematen hasteko, elkarre zautzeko, elkarlana sustatzeko, eta elkarlanen horrek irikiko dizkigu norabide pila bat eta aukera pila bat, ezta? Orduan, gure asmoa da Euskal Herri honetako herritar guztien partaidetza sustatzea eta elkarna sustatzea. Eremuz eremu eta herrialdez herrialde.